Amar urte igaro dira, berriak bere lehenengo bideoa zarera igozuenetik. Arrez geroztik, ia 2800 bideo ekoitzi eta zareratu ditu. Amar urte hauetan bideogintza asko aldatu da, eta Berria Telebista ez da atzean geratu. Bere jaiotzatik, formatu eta teknologia berrienetara egokitzen zaiatu da. Sortu zen unetik, streaming teknologia erabili du zuzeneko emanaldiak egiteko. Hasierako garai hoietan, esoikoak ziren horrelako emanaldiak. Formatu behi dagokionez, Berria Telebista ez da albiste sinpletara mugatu. Erreportaje landuak, saio bereziak, zuzeneko mai inguruak, eta azken bolada honetan, kasetarien iruzkinak ere topa ditzazkegu berriaren eskaintzaren baitan. Ez dira gutxi, azken hamarkada honetan, historikotzat jo diren uneak. Bertatik bertara jaso ditu Berria Telebistak. Aieteko Bake konferentzia, Euskaldunen egunkariaren kontrako epaiketa eta ondorengo absoluzioa, erabakitzeko eskubidearen aldeko gizakatea, Maialen Zorrauten urrezko domina, Euskal Elkargoaren zorrera. Euskal Herri osoko albizteak jaso ditu urte hauetan guztietan, baina maiz, mugak gainditu eta urrutiko gertaeren berri eman du. Kataluniatik, Kolombiatik, Riotik, Kubatik, Berlinetik. Hamar urteko bidai honetan ez da bakarrik ibili, lagunak nonahi topatu ditu. Eta beste euskal komunikabideekin elkarlanean egindako lanei esker oso saio bereziak sortu dira. Iruñeko Zazarrunetako Txipinazoan, Donostiako zinemaldiari buruzko saioan, Korrikaren irteera eta helmuga jaso dituzten programa ikusgarriak. Ikusleen gandik gertu egon nahi du Berria Telebistak. Eta horregatik ez die muzin egin bideoplataforma nagusiei eta zare sozialek eskaintzen dituzten aukera berriei. Orain dela 10 urte Berriak apostu garbi bat egin zuen. Egunkariaren kalitatezko informazioa ikusentzunezko formatuan eskaini. Horrela, Berriaren irakurlea ikusentzulea ere bilakatu zen. Erronka ezen txikia izan, baina gogotsu egin genion aurre. Eta orain, zuen laguntzarekin gogo handiz jarraituko dugu lanean.